Tomas bat-batean hiltzen, bihotza gelditu zitzaion nabarmendu barik, abisurik gabe. Mendian gertatu zen, perretxikoak biltzen ari zenean, ahal zuen guztietan joaten baitzen. Txangozale batzuek jaso zuten eta ahal zuten moduan herrira eraman. Ez bai ere hiltzen, baina etzen erabat moduan edo maite dugun norbait hiltzen denean bezala. Izan ere, bere berritxarra jaso baino lehen, horren susmoa izan zuen, eta bere baitan Tomasen bihotz taupadak entzuteari utzi ziolako. Maitik ere, pena zilko zela uste zuen, baina amak bere ondoan behar zuelakoan, harengana eramango zuen lehen hegaldia hartzea erabaki zuen. Berri ikaragarria jaso bezain pronto, ez baik, maitagarriaren presentzia sumatu zuen ondoan. Ziur zegoen, ez baik ez ziola eskatuko gizakiek eskatu ezin duten ezer eta eskatu behar ez duten ezer. Tomas berriro ondoan izatea alegia. Biek zekiten gizakien gurarik indartsuenek muga bat dutela. Ez dira hilezkorrak. Eta elkar ezagutzen zutenetik lehen aldiz, maitagarriak aldatu egin zuen ohiko galdera. Nahi alduzu bihar etortzea berriro galdetzera? Bai, erantzun zion ez baik. Masailetan behera malko potoloak erortzen zitzaizkiola. Eta era berean, elkar ezagutzen zutenetik lehen aldiz, maitagarriak atsekabearen antzeko zerbait sentitu zuen ezbairengatik, eta ezin izan zion bere gogoari eutsi. Malko haiek bonboi bihurtu zituen eta ez baik poliki-poliki jan zituen kontsolamenduaren gozoa dastatuz.